Bueno, eta saio puntuagarriarekin amaitzeko, talde bakoitzak 3 lagunen artean gaia eman da, 3 kopla kantatu beharko dituzte Santa Amamine doinuan. Hau dena trikitilariek lagunduta. Etxekoak Ruben, Irati eta Jago arituko dira. Hona hemen zuentzako gaia. Zuek San Marcos tabernan hainbat parranda botatako 3 gazte zarete. Aurten berriro ere zabaldu dute, eta bertan pote bat hartzen ari zaretela, oroitzapen sarra kontatzen ari zarete. Zuek San Marcos tabernan hainbat parranda botatako 3 gazte zarete. Aurten berriro ere zabaldu dute, eta bertan pote bat hartzen ari zaretela, oroitzapen sarra kontatzen ari zarete. Gaztea nintzen narratxa, mozkortzea ezen txantxa, oraindik ere akordatzen zait, hemengo gorri mikatza. Ibiltzen ginen gustura, gorri beltza edo ura, gogoan daukat tabernan lotan, angeratu gerau zinen egun ura. Galdu genuen ganora, nik ekartzen dut gogora, kukaratxa bat erori zenta erdi-erdian basora. Labezo morroak agertzen, niola nintzen lokartzen, riko moduan nire ari nintzen, gauza sakonak hausnatzen. Hartu genuen itzela, baina nien naiz txepela, gogoan daukat botearekin Jago bageratu zela. Talengo komun ziztrinan, orain ja ez da berdina, baina oraindik hor jarraitzen du jolasteko futbolina.
ni lokartzen nintzen beti, ben komunean goxoki, kanpotik bultza ta bultza baina atea ezin ireki. San Marcos ez da eliza, nahiko ilun eta grisa, ordua zure erruagatik einuen gainean txisa. Gu hemen gaude kantatzen eta dena gogoratzen, ta zuek segi kutxi kalean oraindik animatzen.